Gogoratzen alzara gure garaian nola jolasten genuen? Bai neska, orduan bai ederki pasatzen genuela. Hori, ez gaur egungo hauek bezala. Zer diozue, zuena bai dela nika. Begira bestela hor baratzen dauden baserritar horiek. Garratzen ari duen historien. Gurea ez da zaila, zuen ere zain erreza. Erronka bat proposatzen dizuegu. Zer diozu gazte? Ondo egongo da bai, beste lagun batzuei ere esango diogu. Guk ere gure adiskideak bilduko ditugu. Eta zein da erronka nahi? Gu baratzean eta arrantzan aritzea eta aiton amona gure jolasetan ibiltzea. Ondo ziot gazte, nik ez diat inolaz ere erronka hau galdu nahi. Baita nik ere, ez diat inolaz ere hau galdu nahi. Nik kriston amurrainak harrapatuko ditut. Guk tomate bikainak bilduko eta lanuko ditugu, ezta? Hemendik 5 ordutan elkartuko gara, eta bildutako guztiarekin afari eder bat egingo dugu. Ondo da. Nire zurrek ez dute jasen, hau nina. Bani tomate ederra baduko dituela esan du, baina ederrena kopetean atera zait. Banik arraina gindu nizuet, baina ez badugu hau plantxan erreta jaten. Garbi dago garaian garaikoa egin behar dela. Guk amuarrain eder bat harrapatu dugu. Nahi baduzue, etorri nire etxera afaltzera. Bai, goze. Eta guk baratzean bildutako barazkiak ere jan ditzakegu. Eta nire zer egingo dut eskar desatea? Drink beer with the guys and chase after girls.